Jaun Andreok, pilotazaleok, gau ondizuela, pilotaren etxea duzue hau, eta astelen gaua, zestapuntaren gaua bilakatua da, dagoeneko, gaur laugarren jardunaldia izango dugu. Zestapuntako neguko txapelketa honetan, eta benetan gustagarria. Alde batetik, bibikoteren arteko lehia izango dugu. Gaur sartuko dira lehian Goikoetxea eta Aimar Aldazabal, eta bigarren partida izango dute Diego Beaskoetxeak eta Ibon Aldazabalek lehen jardunaldian irabazi egin zuten 2-0 gainera, eta euren esku daukate sailkatzea gaur irabazten baldin badute, barruan izango dira. Eta beste pizgarri bat ere badu gaurko partida honek. Atzeko kuadroetan anaia bi izango ditugu elkarren aurka, Ibon eta Aimar Aldazabal. Ricardo Alberdi, Gabon, Ricardo. Gabon, Xavier. Bueno, gaur ere jende asko Gernikako jaialai pilotalikoaren armailetan, eta gaur ere, partida kontraste handikoa, batez ere aurrelari elkarren antzik ez daukate, bat ere, baina partida irekia ematen duela. Bai, holan ikuste dute, zuk esan duzun bezala, atzin dauko morboko partidue, anai bien aurka, akarren aurka, eta aurrien, pelotari bi oso kontrastauek, baina oso diferenti dine, ez? Nik usteot favoritu ikez dauela, da partido bikaina ikusik gaule, eta ikusten dauen ambientiakin, ia dano gozatzeu. Bueno, gaur Beaskoetxeak eta Aldazabalek irabaziko balute, zuzenean sailkatuta geratuko lirateke, eta beste bibikoteen arteko multzo honetako azken partida izango litzateke erabakigarria, oraindik gauza asko gerta daitezke hemen. Olaz Foruria, gabon dizula, zer berri? Gabon, Xavier, gabon, Ricardo, eta gabon gure ikusentzule guztioi ere plazerra da beti bezala hemen zuekin eta hemen publiko guzti honekin zestapuntaz gozatzeko aukera izatea. Ibon eta Aimar Aldazabalen familiaz gozatzeko aukera ere izan dugu, gaurko informatiboetan ikusi dugu bideo hori, eitb.eus webgunean ikus dezakezue, eta benetan lehia polita espero dugu anaia bien artean. Gaurkoan gure gaietara etorrita, protagonista pilota izango da funtsezkoa zestapuntara jokatzeko, eta hain gutxi ezagutzen duguna. Zeren arabera aukeratzen dute pilota bat edo beste, nolako pilotak dira eta zelakoak nahi ditu bakoitzak, guzti hori argituko digu hemen Diego Beaskoetxeak. Horri buruz hitz egingo dugu gaur Diego Beaskoetxearekin bai, eta lehenik txapelketa laugarren jardunaldi honen atarian zertan den ikusiko dugu. Erditik gaze mantoa iduen. Horrelaxe dago txapelketa, eta gaur lehian sartuko den bikotea, gorri zarituko dena, Goikoetxeak eta Aimar Aldazabalek osatutakoa da. Zesta zer dan, pasino bat, bizitzeko era bat. Niretzat dana, azkenian dana da. Iñaki Goikoetxea naiz, 51 urte ditut, eta Zumaiarra naiz. Ni Aimar Aldazabal 39 urte dauket eta Berritxuarra. Gaur egun naizena da, zestagatik ez. Zestik laguntza bat bidau.
aldaketa baten hasiera bat izateko aukera handi badala. Ikusten da, inflexio puntu badala. Olatu hau hartu berdeu danok, aldan potentziala handiena atea olatu honei. Esperantza handisekin gauz. Goikotxea gandik zesango nik, historizako pelotaririk onena da seguramente. Sexta puntako, beste leyenda bat! Zen ez oso indartua ez, kantxa barruan. Tantuak asko landu izan ditut aurkaria nekatzeko, eta ja bi nekatuta honean errematia saiatu izan eziten. Txapelkin geroteko, aukera guztitzekaz! Puntista moduan, guerrero bat. Fizikamente beti guztu izatea zaintzie. Nere bukotea Aimar asko ezagutzen dut, urte askoan jogatu dut bere aurka. Aurrelari ondo konpontzen ari epentzutot. Oso ondo konpenetratzen gak. Nik ez pareja gogorra itxin dugula. Saiatuko naiz nire eguna baino gehi ematen, jendia gozatzeko aukera izatia. Gernik kantxa exigente bada, baina espektakulo honen moleik. Exigentzia maila handiko kantxa da bai Gernikako jaialai hau eta urdinez jokatuko dutenak berriz, hortxe duzue Beaskoetxea eta Aldazabal lehengoan protagonismo ikaragarria izan zuen. Diegok aurrelariak berarekin aztertu dugu gaurko partida hau. Lehenengo partidue aztelenien, dana urte esan ondo. Azkenien irabazteko klabie, hori ez da, defentsan gitxi galdu. Defentsan ondo ebikie Imanolen kontra, da, 3-4-5 pelota galdu partidu guztien, da nik uste defentsan perfecto ebikinela azkenien. Eta atakien, sortzik aurrera, peloti eukitena benin, mina handu zeiteko eta kantoak itxi ez da. Nik uste dut 15 tantu doin hauzela, eta nik uste dut bizokin duzela tanto asko, eta hori zen klabi ez da. Nire karrera guztien indotena da, tantuek errez ez da, eta tanto asko egin. Hasi zanin partidu, ez dugun auki klaru ze pelota jokatu ez da. Nahi naben ikusia Lopetek ze pelota atate zaben, da nik beste bat atako naben ez da, diferenti ez da. Eta azkenien, amaitu gendun partidu pelota barrenik jokatzen. Partiduek ditetatzu apur bet, ze pelota atera. Hasik eran, igual, bizitzua guk pentsen gendun atatie, eurek atazabien bizitza bat, da orduan guk bestera joan ginen ez da. Partido jokatzen gu Goiko eta Aimarren kontra. Da, nik uste dut partido barriro izango dela beste eguneko moduen taktika oso definitute eroan bigu. Apurtxo diferente izango da, oin eurrien dekogu problema handizena. Guk ingune da berba, partiduz partidu joati ez da, tantuz. Kantxak epingoz gure lekon ez da. Antxak eta norberaren jokoak jarriko du bakoitza bere lekuan bai. Materialaren garrantziaz mintzatu zaigu hor Diego Beaskoetxea eta partidaren ondarrean luze eta zabalago arituko gara Gernikarrarekin horretaz. Eta gaur, pilotalekua den bezalakoa da, eta materiala ere, bakoitzaren doainen eta aurkarien gabezien eta pilotalekuaren ezaugarrien arabera aukeratu behar izaten da. Eta horiek denak kontutan hartuta ikusiko dugu, bakoitza zeren bila joaten den eta nola moldatzen den. Partida honetan, aipatu beharrekoa da, Ricardo, Aimar Aldazabal izango dugu Goikoetxearekin, Goiko da, eta urteetan aurrera joana izan arren oraindik ere ahala handia dauka, eta pilotaleku honetan asko balio du horrek, eta Aimarrentzat ere lagungarri izango da, baina jakina Aimarrek berak ere asko jokatu beharko du. Aurrelaria izana da, beste kantxa batzuetan behar bada errazago moldatuko litzateke, baina Gernikan ikusi egin behar. Bai, neupe holan pentsete dut, ez da bardine aurrelari izendan pelotari batendako atzera pasaute dauen handako
Markine, Berritxu, Hondarribi, horre frontoiek apurtxoa txikitxo, Durango, horre frontoietan, errezau eda amoldeti ez. Hau kantxa ondixe da, eta hemen, beste zagero, beti zagero da bizen nahi ben, kosta itxako hemen, ez? Eta orduan, nik uste goikok asko lagunduko zela, eta bintzete ia unte dutzen apur bat anaiai, eta partidu aurra atateko gai dien, ez? Balen da biziko sakea. Gero materiala esan duzun bezala, Xavier, beze ikusia ondiziko dela uste honik hemen partidu honetan. Ia ze komportamentoko pelota garatetxuen, segun astelen bi segizen ikusi ditu komportamento diferenteko pelotak. Batien negozi naturalak, gaur 15, eta pasan hastien apurtxo bat eskapazioeko zien pelotak, gaur humedadi geisha dau, kantxan, ia ze ikusiko ia ze komportamento ipintzen daben pelotak. Lehen da biziko sakea esan bezala. Diego Beasko etxearen zat. 6 esan dio Aimarrek. Goikori. Eta badoa. Gernikarra. Gainak itopau! Zerako itxure darra, Buska! Kantxak, Bai horixe. Venga, goizan. Kantxak, armailek. Armailek, zangurizo, bai. Hasi da partida, ongi gurutzatutako sakea. Ibon, aire tranqui, xoke, Marc. Hapa! Aire hor! Aire, venga! Bederatzitik goiko. Venga, topau Iñaki. Xok, hapa! Aire dukezu! Aire! Hapa! Aire! Eskuinez atzera goiko, gora joan zaio! Venga! Ezker Orman gora aldegin dio. Zumaiarrari bat eta huts. Da lehenengo pelota zutan, Xavier, pelota komportamento naturala ikusteako, ez da moten exagero bizizidanik eta komportamento naturala ikusteako bintze pelotie. Espektakulurako nik usteot hobeto dala. Barkatu. Jugada natural hauek ikusiko die eta... Buska! Barkatu, esan dio. Goiko etxea. Venga, Imarre, guazen. Artzelariari. Lehen pilota hori galdu ondoren. Bigarren hau luzexeago, hori ere ongi gurutzatua. Abribon! Egatzera. Sartu zeuk, sartu. Eutxe, Mar. Xoke, aia, no. Diego Katzera. Venga, Mar. Abribon. Osongi, goi kolosan jo eta errobaten gurura jo. Aire, Iñaki. Goiko. Venga. Aire. Xoke, eutxe hor. Otai. Ana, torre. Aire. Aire. Ondo. Aire, tranquil. Venga, busca. Xok, torre. Eskumaz. Aire. Aldazabal. Anator. Ibon. Venga. Bakarrik. Barrura izan goiko etxeak. Kantxa erdira joan da. Eta ze hormadikoa jo duen Diego Beasko etxeak. Aparta izan da, oso albotik egin dagoa. Eskapadako jugada izan da, bai. Eta zeinen ederki neurtu duen Zabaleko arrastoa. Begira. Bai, zelako darto jotzen eskuturrakin, Dotorea, oso bote apal egin du pilotak, gero. Baina ordurako ja goiko etxeak ikusi du etzegoela zer eginik. Lehenkoan erakustaldi handia egin zuen. Diegok asko gustatu zitzaidan. Está dentro de la cancha esto. Erra izan zen benetan. Está esto dentro de la cancha. Bai, mikroa dugu. ¿Esto está? ¿Qué es? ¿El pez esto? Iñaki, venga, auxe. Apa, Diego, goizan. Venga, Mar. Venga, busca. Bi eta huts urdinak aurretik. Venga, atento ahí. Apa, Ibon. Aire, voy. Sale. Errez. Apa, Diego. Bai. Aire. Goiko. Venga. Aire. No. Tranquilo. Apa, ahí. Aurrean bote egin hasi, baina oso moldatu da Zumpagoran. Aldazabal, Aimar. Aire. Mucho.
Eutzi, Aimar, eutzi. Baitu zulua. Alda Zabalek. Errebotera, Morxamar geratu zaio Goikori, Diego Villa, ez du sartzeko moduko ikusi. Aire, Aimar, sartu, sartu! Ondo. Ongi Aimar. Segiatzea. Aire! Ondo, Aimar. Apa, egon. Venga, gora! Errebotera kontziote, eskumaz, ongi Goiko. Abixok! Buska! Torre! Hartu! Venga! Aire, oi! Ja, garra doie. Buska! Venga, Iñaki! Eta ez di, pilotena erra izan da. Erreboteko zuloan asko behartu dituzte. Oso ondo soltautze, baina gorpuz de guztik herrita dana sartutze oso ondo, Lotoka da ikusgarri izan da. Begira. Bikaina benetan. Bat eta bi. Eta orain, ea, gorriek zer nolako pilota ateratzen. Ba, nik uste deskarteko da beni total hori, pelota hori, Ze komportamento ona dauke eta tanto biru, tanto olako pelota egitzen batxue, pelota Iñaki guzteako moduko pelota epiniko da hori, seguramente. Bai, ez da edo. Bai. Eska natural du Horda zei bat politxe ikusia. Bai, iguzu. Ez, hori deuz zaten. Egun Pelota bizixo geni dau, baina pizkat eskaposi da itxuri eta pizkat esan dago Aimarrek 3-4 tantutan eskapadakin kontu sekibiko dau. Esaten onda. Eunda 6 aipatu du hor. Goiko etxeak eunda 6 hau gustatzen zait. Aimar. Eunda 6a. Lengua be eunda 6 uste dut izan dala, Xaber. Hori ez da pilotaren pisua. Ez, hori barruko gramuena. Baizik. Ahí va. Seixe? Zortzi. Oda beraiena, Venga, ánimo, Iñaki, venga, Osan. Venga. Goiko etxearen sakea. Venga, va. Eunda 8 azkenean aukeratu dute. Va, Iñaki. Pizka bizitxo. Venga, va, de Osan. Gero materiala ere, pilotalekuaren arabera egokitu behar izaten da, zenbait pilotalekutan egokia dena beste batean izan daiteke, biziegia edo motelegia. Aimar. Sartu. Errebeza. Habla, Ahí llegó. Venga, opa. Atzera Diego, Eutzi, Aimar. oraingoan bai errebesez. Apa, Baitu egon. zulua. Apa. Errebeza, oso ondo, Aimar. Atento, Venga, tranqui. Nini, Eutzi. Habla, Opa, Diego. Sartzeko Ondo. agindu dio, ez zuen erraza, baina ongi. Diego, Libre, ez du sartzeko modukoa izan. Apa. Sartu. Habla, Eutzi, Aimar. Venga, tranquilo. Eutzi hor. Lasai, Aimar. Aire beste bat. Oso ondo, Aimar. Alda Zabal anaien arteko borroka. Venga, Eutzi. Habla, Kantxardian eskumaz Aimar. Hori de. Ongi, Venga, mucho. pikai. Eta ontzat eman dute. Kantu! Aire! Bueno, Venga, tranquilo. Imanoli buena Vamos. mote motzez, horri be, Elizeuk. esan normala Aimar, falta moti, ez? lasai. Imanole pelota askotan eitzen dago eskumiakin hori, eta orduan ba. Gauze raro ikusiako Iboni berei. Vale. Gora joan zaio. Ondo, Venga, va. Alda Zabali. Piña. Apa, egon. Venga. Oso Iñaki, ondo beste bat. Venga, Aimar, va. lehengo tantutan. Oso itxura ona ematen ari, bai. Ondo aguantatzen eta Hori- pelota Bai, ondo hori, estentzen. nik gehien bat behasko etxeagatik esan dut,
sartzen saiatu delako, eta azkenean saskiaz jo ote duen edo ez Ja, ote ja, duen, baina ja. errepikapen horretan ikusten zen libratu duela. Vamos, Abixok. Sakea, luze. Torre. Aire, dale. No. No, Erkigoiko, Aire, libre. atzera jau, hori da. Pilota zaila sartu, eta gero atzera jau. Venga, venga. 3 eta 2 gorriak aurretik. Gutxi nekatzeko. Bai. Begira. Asko behartu du Aldazabal, ezin izan du Berriatuarrak. Horre, atzeko horma horrek beti bildurra zeumatzen dago eta pelotari beti pintzen dago aprito baten horre pelotazo gamen fronto honetan, egin fronto luzien. Sartu egin da Diego, txokoan pausatu nahi izan du, baina txapapera alde egin dio. Orain arteko sakeak denak oso ondo gurutzatuak eta kenduak izan dira. Hauxe izan da, aurrelari bat sakean sartu den lehen aldia eta aukera polita izan du, begira. Hor lauterdian zen eta aukera polita izan du, baina erori egin zaio. Gauza danak inditzu ondo, bakarrik ejekuzinoi ez tala izen, 15 sentimetro goratxoa izen bibala. Beste lan, gauza danak engainatu ondo indau eta danak ondo itxo, baina azkenin ejekuzinoi ez da izen. 4 eta 2. Egarra, pelotara da. Ondo. Venga. Torri. Venga. Volta. Torre. Txokoan pausatua, Andaimar, heldu, atzeratu eta berak kantoa bukatu gainera. Oso ongi, Aimar Aldazabal, hemen horretan ere badauka eragina pilotalekua hain luzea izateak. Pentsa nondik abiatu behar izan duen, zenbat metroko lasterkaldia egin behar izan duen. Baina heldu egin da. Bai, justu, azkenengo momentuen, Eta gero eskuinez, asko behartu du anaia. 5 eta 2. Sartu beharrekoa zuen. Bai. Luzegi, lehen biziko pasa. Ondo, venga, beste bat. Hauxe, Urdinek lehendabiziko partida zoragarria jokatu zuten, gehien bat Beasko etxearen lana izan zen aparta, baina Aldazabalek ere oso maila ona erakutsi zuen, eta 2 eta gutxi irabazi zuten, eta horrek esan nahi du, 4 puntu bildu zituztela, alegia gaur irabazi gabe ere, joko bat, set bat egitearekin, ja, finalerdietan lirateke. Hori da, bai. Izan ere, ja, joko bat egitearekin, beste puntu bat mundua izango lukete, beraz 5, eta lehengoan menderatu zuten bikotea, bat ere punturik gabe geratu zen, eta hurrengoan irabazita ere 4 bilduko lituzte. Hori da, bai. Venga. Aire. Atzerako Ikoetxeak. Corre. Rebotea Diegorentzat pixka pasatu egin du, baina eraman Goiko Zabalean ikusgarria. Zoragarri indau, beti indau eta oinbe, ikusgarri indau. Zabaleko arrastoari paraleloki egindako errematea zoragarria benetan. Hemen Diego pixka bat pasatu egin du pilotak. Hemen Pumpagoran oso ongi. Aimar, hau izan da pixka bat pasatutako errebotea zuen, eta hor azken unera arte gorde, eta matematikoa, 6 eta 2. Hauxe. Gentia gogotzu dugu txalo joteko. Jo, lehen, haze txalo sorta da.
Motzean gurutzatua. Aire, Imar! Hori, hori! Bikain. Ego, venga, pa. Zera! Aire! Ega, Imar! Vale. Ondo. Aldazabal. Txuri, bote iotze Imarri. No. Saskian, txuri, gestuan. Enaiz konturatu, baina... Bai, non bait. Venga, digo, izan, segi. Bera ere. Ondo. Ez da oso seguru. Kontu, Urdinen hirugarren tantoa izan da. Buska Iñaki. Bi eta utxira bazten hasi dira Urdinak, 6 eta 2 gero gorri. Ea orain. Diego Beaskoetxearen sakea. Airo. Venga, atento. Abachibol. Aire libre. Ondo. Ega, Imar! Pilota cada una. Torre! Aire. Venga. Venga, aire, si puede. Aire. Abachibol. Bikain Aire. bon. Apa, Diego. Esan, Aire, Aimar Eskumaz. Aurrera! Oso Ondo. ondo! Ze pilota sartu duen Punpalaster. Beaskoetxea. Bederatzitik, atzera. Aire. Venga. Goiko sartu da. Aire. Bai. Punpalaster. Ongi berriz ere berriatu arra. Orde gesto. Goiko. Atzera. Pasa egin da. Buska. Ongi Aimar. Punpa goran errebesez. Bikain Aldazabal. Apa, Diego, Gora. Motz, geratu zaio. Ongi alere. Venga, campeón. Erra baina Bikain Aimar. Venga. Atzera Beaskoetxeak tanto gogorra doa. Eutxe, Imar! Ondo itxen dago hori, Hartu dute suabe. Dale. Denpori emoteko. Ondo. Baina sartu du. Seu. Geitxi Aldazabalek. Dale, asko. Eta gora joan zaio Goikori. Iñaki nervio freskoakin ikuste dute, Oso ondo, Erraz irtetzen. Errez. Motz geratutako errebote hartan ere, zain Bai. errazken du eta... Eskuz, nabaritzen da asko hori pelotari zei urtetzen, baina erramintxan dut, eta gaur, Iñaki ondo urtetu dut pelota. Pero hilabete luze zibili zen besoko arazoekin eta zin erabat antzi lesio hura. Eta lehen berotzen ondalein zauste momentu aten urratu atat erakutzizte. Piper bitxu hau zesta hau, sekuleukietenik eta politena eta edarrena. Bai, gustora onda zestoakin, bai. Oso gustora. Ontxe! Sakea oso luzea. Beaskoetxearen lehen Apa, Iñaki, pasa. Aurrek pelotari txai batez be zesta puntan konfixantza ondixo mototze, Erramintxakin gustora egotiek hori da, dana. Besoa ongi eta erraminta gustokoa. Bai, hori da, Eta txapelketa garrantzitsu bat. dana. Hauxe, venga. Jende askorekin. Baldintzak Atento. ezina proposagoak ditu. Abribón. Aire, libre. Buska. Show. Reboteko zulotik. Ibon Aldazabal. Ondo, venga. Imar, eutxe! Dentro. Aire. Es. Buska. Venga, digo, pa. Aire. Beaskoetxeak erreboteatu. Sartzerik ez Venga, du izan Torre, Goiko. Hey. No. Eutxe, Siri. Imar! Hortxe, Iñaki. Eta kanpora joan zaio. Venga, va. Apa, Ibon. Venga. Venga, Ibon, va. Aldazabalek galdu duen bigarren pilota izan da. Venga, Ibon, bat, Bakatu, Diego. Uno, va. Xavier lehen bezaltzu eta Aimar oso ondo ikusten hau, Oso ondo, Bere lehen aurrin jokatzute egoteko oso ondo. Peloti asko estenditzen da eta ondo agunteten da anaian kontra. Oso ondo, Torre, Imar! Venga, hauxe, venga. Zazpi eta lau. Iñaki Osagoiko etxea. Amarre emote, ongi gurutzatua, Motz geratu zaio eta 8. gorrientza.
zuen hain labur espero sake hori. Ibon Aldazabalek, behira. Bera behatzin onda, eta gero eskarpaetin asko pikau indau asko, Bai. Espero baino asko zere laurra ogeratu zaio, 8-4. Etenalditxoa egingo dute orain, 8. kintziarekin batera. Eta horatu, 4. jardunaldia dugula. Gaurko hau, lehen da bizikoa larun batarekin izan genuen, eta emozioz betea. Bertako bikoteak jokatu zuen, Barandika Lekerika bikoteak, eta ez zuten urte izan garaipena, baina azkenean 5 eta 3 galdu zuten joko erabakigarrian, eta datorren astelenean jokatuko dute berriz, eta ez da giro izango orduan ere, Ricardo? Ez, benetan. Bertoko izen da euren kuadrilla handiko gainera, eta aminte ikusgarri ziongo dala uste dut datorren asteleni. Bai. 8 eta 4. Eta beste semifinal bat, gehiago, Bai, ez? bai. Semifinala pina horretik beste bat, bai? Alaxe da, bai. Damen be, bardinek gerteko altzak, Diegok eta Ibonek irasiko dalebe, gaur 15-erako berdin geratuko altzak, bai? Alaxe da, bai. Sakea ateratzeko laster izango da Prestinak Goikoetxea, badakizue mikropanarekin ari direla txapelketa honetan jokatzen pilotariak. Horregatik heltzen zaizkizue denen oiuak jain argi, eta horrek ere asko janzten du emankizuna, asko baino gehiago. Niretako Xavier, kamarak kasku eta meinok geixo jazten dago honek retransmisioa. Beaskoetxea oraingoan zorrotz aurreko batean, antzeko egoera batean txapapera alde egin dio, baina oso ongin aurtu du 5. Zer esan nahi zen nuen, Ricardo? Bai, ez, holan entzutien mikroekin, pelotarisek, zelako konversazioek eta zelan berbaitzen daben, remontien ikusi dut eta 6 puntan kaskuen ipini dabela kamarak eta atzetik aurrera, baina oso asko mobitzen da. Nik etxien telebistatik ikusi dutena asko mobitzen da. Eta bertan mundu dabilenak imaginaulik pizkat, baina jente askori oso arraro ingoako imagen horrek. Zuzenean tantoa jarraitzeko baino erabigarriagoa da errepikapena. Hori da. Perspektiba desberdina ematen du, eta kantxa barrutik ikustea eransten dio, baina zuzenean pilotarian tantoan sartuta dagoela, eta mugimendu bortitzak egiten. Torre! Ez! Zeuk! Pidi! Errebotea Iñakirentzat. Venga! Hartu Imar! Venga, hori! Hei! Eutzior! Vamos, Ibo! Aire! Goiko! Aire! Venga, Imar! Venga, va! Hostia! Garbia zuen ba? Bai, esku-eskun, palo esan da hori, esku-eskun ez da euki komplikazio horrek, pelota horrek. Ondo, aztu. Garbia zuen, baina... Aztu. Uztaiaz jo eta kanporako bide hartu du pilota horrek. Aztu, esan dio. Goikoetxeak. Topa hoxe. Busca. Ahí la dos. Venga, Osaos, venga, tranqui. Si no. Venga, ya, que ¡aire! Venga. ¡Aire! Venga. Amaika terditik Aldazabal, Indartsu. Torre! Kia Aimar. No. Venga, topa ahora, Aldala. Ondo. Aimar. Beaskoetxea.
Aire, Aimar, venga, caballo. Aire! Libre! Eta oraingoan beste anaia gutxo egin du pilota garbia. Ez aurrekoa bezain garbia. Urrunago zen, zailtasun handiagokoa, baina ala eta guztiz sartzekoa noski. Mucho, venga, va. Venga, bazen. Bat, Hauxe, Iñaki, hauxe, Vamos, John. Bat, venga. Abai. Venga, hauxe. Apa, digo, venga, oizan. Goiko etxearen Bat, sakea. hau, venga. Iñaki. Torre. Oso ondo, Aimar. Aire, a ver. Ondo. Power. Iñaki, torre. Venga. Auketxu, aire. Venga, Iñaki. Barrura Iñaki iritsi, baina ez du sartu. Ibon Aldazabale, Bien, barrura estamos ahí, luze vamos, jotakoa izan da, heltzeko denbora eman dio atzelari berriatuarrari, baina ez du saskian errenditu. Venga, hauxe, Iñaki, hauxe, bida, venga. Bai, venga. 10-6, hauxe egin behar du, tantoak banan. Banan, hori da. Vamos. Iñaki. Jo. Tiri. Venga, solta. Hori. No, venga, Indartsu tranquilo. Goiko etxea, Vamos. zerregotea. Tarde, Aimar. Venga, Ondo. Eno, Vamos, venga. elkarri opari dezente egiten ari dira bi atzelariak. Piskat, Azken tanto hauetan. azkenengo momentuen apur bat eskapada lezeiotze, Apur bat. beste bat, Tantu ez da. Baina, de todas formas, Ondo, lasai. dana den, Vale, pilota garbia. esa, bai, pelota... Zazpi eta 10. 15 egin behar dira. Jokoa irabazteko. Aire. Alde polita haute gorriek. Orain are politagoa. Lau tantore faltan beste horren besteren aldea gorriek. Iñaki Goiko etxea sartu eginda. Beasko etxearen azken sake horretara eta txokoan Ondo, Aimar. erki utzitakoa. Lasai, primera nahi. Venga, seguimos. 11 eta 7. Beasko etxea txokoan eta tanto. Odokiak ordainetan. Hori da, Javier, bai. Aurreko tantoan Goiko etxeak egin diona, orain berak. Venga, segi, Iñaki, segi. 8 eta 11. Erki engainatu du Goiko. Eta Aimar urruntzegoen. Tantu bete, venga. Beasko etxeak egin duen, 3. tantoa izan da, galdutako bakarra du. Goiko etxeak 6 egindako, 2 galdutako. Agarra saki. Venga, berba inoin. Gon, No. Vamos. Aimar. Eutzi. No. Voy. 8 gol. Sartu, Aimar. Eutzi lasai. Aire voy. Sale, Seu. Venga, Diego, pasa aldala. Hartu, Zeu, ondo. Ondo punpa goran Aimar. Agarra, motzera. Eta eskuinez, astindu gainera. Erreboteko zulotik, Ibon. Sartu. Venga, ondo. Sartzeko agindu dio eta zuen erraza, baina ongi Goiko. Venga. Aire. Koordinazioa galduta zebilen hor, Bai. Ibon, baina eutsi alere. Buska. Punpa goran, Erki. Sartu. Goiko. Aire. Eutzi, tranquil. Venga. Torre. Ana Torre. Aire. Venga.
Ire! Txau! Erki, Ibon. Sale, Jo, Gero pilotaka da bikaina, eraman Aimarrek, Diego. Atzera txixakaren bila luze doa. Ondo Aimar. Atza! Berriz ere atzera. Venga, gora! Tanto gorra. Errebote ona. Erki Aldazabal. Eutzi! Boi! Hogeita lau pilotaka da tantonetan. Venga, Diego! Buska, Iñaki! Eta hemen Hostia! ez dio errematerako aukera garbirik eman nahi izan. Pasatzea. Bai, pasatzera joan da eta kolpea tira dionean Bai, kontroli gabekora joan zaio. Tanto gogorra izan da, presio handia, 11 eta 8 atzetik zijoazen, pixkanaka seta bado aurrera eta... Gora alde egin dio Gernikako aurrelariari. Aimar oso ondo defendido da horre, errebote biztan ondo ipini da. Bai. Ibonen zatera ez da tanto erraza izan. Ez. Peni izen da, azkenin remate hau, o errebote hau, Diego ikora joakola, baina ostotzin oso tanto harra okatu dabe, Laure. Serre Diego lenguan sekulako luzimendua eta protagonismo izan zuen. Gaur, bestelako aurkariak, bestelako partida doa. Zena? Venga, hauxe! Bai, aurrien Iñaki beste mailako arerio bat, eta bakizu, gauzak asko komplikau epintxetxu, beste veloziade bat. Venga, arrozo ondo. Asko presiño gehiak. Venga, hauxe! Venga. Da gero nik uste Aimar oso ondo responditzen dauela, eta horrepe, euri kezka sortukotze ez. Ze, zuk esan oso, importantiek gaur, set bat irabazti bintzet, minimo bintzet, Hartu! Bai. Oso ondo! Gaur 2 eta huts galtzen baldin badute. Lengoan 2 eta huts irabazi zuten, baina... Claro, ia ze gertatzen. Gora, Iñaki, gora! Beste menturan geratuko lirateke, eta hori... Lehen da biziko partida hain garbi eta alako erakustaldiarekin irabazi eta gero elitzateke bat ere ona berai. Hori da. Baina ez dute amore eman. Aimarrek huts egin du oraingoan. 9 eta 12. Ez da segin bidabe, Euren ekarri daben partidu zelan afrontetako ideie aretxekin segidu bidabe, ez da txarto gogatzen, bestipe ondo daz, da segidu bidabe. Misma, bai. Euri, Euri! Atxigon, Venga, bat. Beasko etxea. Bai, Mar. Topa, Iñaki, venga! Hai, algo. Edarrazaki. Erbain, torri apurbet! Oso ondo, Aimar! Eta Aldazabalek, Ibon Aldazabalek, ez Ibon, bestela, venga! Saskian harrapatzen izan, 13 eta 9, eta oso zail jarri zaie joko hau. Hortxe uzuen, ezkerron batik irten eta garbia zuen, baina... Segi, venga! Torri, Torre! Venga, Aimar! Txokoan eta Erki. Bestela ere etzen iritsiko, baina gainera ezkerror baio duenean erabat erori da. Lehenko rematie, galdu da bena. Han hartutzen neurrize. Txapaspire joako, baina beste barrure botatxu danak oso ondo botatxu. Ikusi daue, egin beste arrezgau baripe. Gatsa da eltzi eta oso gatsa. Zageruek kunbidau lehenko itxu-itxuen. Aurrera eta... Eta itxuan aurrera joan azkero. Atzera bota igual da, Berroita 17 luze. Gernikako jaialai pilotaleku hau.
Distantziak handiak dira hemen eta saiatu da Aldazabal baina, Aimar Aldazabal baina ezin izan du, bai, hori ere sake bikaina. Eta elkarri aukera gutxi eman diote, Bai. Gero pasatzen da, Xabier, amar da laurdenetik ataten da, hemen. Lena, beti 11 kuadrotik izen da. Eta horrek pasak, bost pasen araua pinea ben eskerotik, pentsauen amar da laurdenetik ipintxie. Eta horrek asko kanbizeten dau, gauzi horrek. Pentsa, horrek esan nahi du, 3 metro terdi izango dira. Hori da. Eta... Amar eta laurden baino aurreratsuago dago hor. Bai, hori da. Eta hor 3 metro terdi behintzat izango dira. Eta jakina, 3 metro terdirekin, ikuspegia, perspektiba, anguloa aldatu egiten da. Totalmente. Eta pixkatxo bat aurrerago atera alizateak, sakea gurutzatzeko eta aurkariari aukera kentzeko asko laguntzen du. Gerniken beti zen da, sakie, kentzie, sake hona eukidabenak abantaila handiz eukidago. Eta erresto hona eukidabenak bere aukerak sortzeko ezer fronto gona izen da. Eta honek, nik ulertzot, horre bost pasakin egon data, baina nik uste espektakulue, ez dakipa, aukera geixa mongo lauke errematerako eta danerako. Baina, Zenigo horatzenaz, katxini saki askotan sartzezan errematetako peloteun bezala da atzeko zulora jota botate ban. Beste remate bat botate ban ara atzeko zula. Eta orduan izaten da, saki ekentzi esan, hemen, Gerniken gatxa, da sakadorenak abantaila gutxean. Baina restadorenak oso aukera asko. 11 eta 13 eta gol alde egin dio Ibon Aldazabali, errebotean joan zaio gora. 14 eta 11. Tanto pakarra geratzen zaie gorriei joko hau irabazteko. Urdinek berriz 4 segidan egin beharko lituzkete. Azte giroa dagoen Gernikan. Pini, haide! Zindiat! Ez zabalekoa izan. Ala adierazi du epaileak. Lehen da bizi, beraien arteko komunikazioa orain ere oso baliagarria izan da. Aimarrek sartzeko esan dio sartu, eta Iñakik esan dio ezin diat. Baina, pentsatu du, baina sartzeko esan baldin badit, bera larri lebilkelako izango duk bat, azkenean sartze erabaki du. Baina, hortxe duzue, eta nik uste epaileak, bai, epaileak asmatu egin du, hortxe duzue. Saskiaren barruan botea egin du pilota horrek, hor ikusten da. Eta Iñaki bera etzegoen ados, etzaio, iruditu izango botea egin duenik, baina bai egin du. 12 eta 14 biziri segitzen dute Urdinek. Dale! Berbarruan! Bakari! Batia egin zaio, Iñakiren aukera, moztu bizi, bikain pasa. Azekatza eman dion. Eskerpaetea gainera, Azekatza eman dion, sartu den lekutik sartuta, gauza bada, bai, txapa gaina ondo neurtzea baina. Eman dion zibarekin. Niretako Diego errorie konfiantza gisa dauk eskumiak baina hor errebotia, kostagoakin errebotatzeko aukera oia zazpikoarrun zauen, kantxa erditxik zabaleruntz, aukera mine itxeko aukera gehiago duken. Baina, da gero eskumiakin heldu iotzen gainera. Eskaba katiatu zaio eta motz geratu da. Hor distantizan nik usteot kostagoakin. Eta gero haze hankaiokoa erakutsi duen Diegok, abiatzeko presnagok, edo nora jota ere, adierazi nahi zion, baina abiadura emotzena, sekulako abiadura eman dio, pasa egin du Goikoetxeak, Beaskoetxea eta Iboni ez dio heltzeko demorarik eman. Beraz, lehen da biziko jokoa, Goikoetxea eta Aimarrentzat, Olatz Foruria elkarrizketa setean, aurrera!
Xavier, puntista historiko bat, puntista oso on bat aurkitu dugu publiko artean, Katxin Uriarte, Gabon. Bai, Gabon. Zer moduz gara? Ondo, esan biko, da posik, frontei honako giruaz ikustigaz. Komentatzen zenidan, kanpoan jendeare geratu dela eta hau beteta ikusteak. Frontoi dana beteri da, eta kanpune egonda, jente pilo bat itxaiken, eta ez dakit, nik aforu gaitik edo izango zan, baina enaz gogoratzen honen beste jente kanpune gatzigaz, aspaldiko denpora hori pasetan zala. Zure sasoian gertatzen zen? Bueno, inoz pasau da, baina, gitxiken, hau frontoan dize da, oina foruaz beba da, baina, holan jenti kanpun gatzie, bai, noz behinka, gitxiken. Nola ari zara ikusten txapelketa hau? Gustora, ostabe zesta punta ikusteko goguaz, eta ganera sorprendi dute, pelotari askok hainbeste denporak geldi egon da gero, maile itzela emoten daz, eta hemen pelotarez eta bizenape, ez die, eta 2 urteko mutilek, eta onlan ikustie goiko, behazko txea, gero oinamene atzeko anaiz jabizek gaztie, pozitzela emoten dau. Da inbidize bai, Bai, jokatuko zenuke orain. Ez, jokatu ez, baina bai, ikusten pozik. Zesta punta etxera itzuli da. Ikusiko bia urtizelan doien, haue azikera, esperantzi emoteko modoku da, eta honekia gero badeko segimiento bat, azken baten zesta punti, beti zen da udako espektakulu, eta oin negun be, behitu, hemen Gerniken zelako ezitu dekon. Hain, komeni dana, segiutie, eta udan, gehitzi, frontoi begeiz jadaz, iparraldigaz, eta Durengo Markina hau zirkuitue, manteni dut, ia probate manteni dut ema da. Eskerrik asko, Katxin, gozatzen utziko zaitugu, mila esker, Gabon pasa. Gabon, hau. Katxin Uriarte, puntista historikoa esan du olatzek eta alaxe, bai, aulestiarra pilotari ikaragarria izana, eta oso maitea gainera. Eta Katxinek esan du aspaldian ez dunik, hainbeste jende sartu ezinek eta ikusi, Katxinek berak emandako datu bat, inoiz eman izan dut lehen ere, baina hemen dagokat ongi apuntatuta, eta nik rekord modun gogoratzen dodana, Miamin, 1975 15.000 sarreratik gora, funtzio pikena. Lehen da bizi larun bat goizean matinea, eta gero arratsaldekoa edo gauekoa. Eta bi funtziotan, eta jakina, mugimendu handia gongo zen, sarrerak bat irteten zenean, haren sarrera berriz ere saldo egingo zuten, eta bestela ezinezkoa da. Baina 15.000 sarreratik gora egun berean pilotaleko batean. Kara, itzela zan. Ni Bresporra larota bisen jonitzen, larota iruen jonitzen, da han be itzela zan, Nueva Yorktik gertu, ordu bete zan kotxien, eta larun batetan gauien 8. kiniela amaitzen zanien arkizek izotzen zituenien publikokuek, azan, zoramen azan. Ikustiek, olio portuize pintxe ban, Ikaragarria jota, baigu lehongo ziren, 10.000 persona, horik abaz, da goizeteko matin zin, badongo ziren beste 7.000 persona, bai. Osa, ikaragarri zi, Da hori txan, larun batero. Bai. A ver, si no se calienta. Aparraldia. Apa, goizan, Apa, txibon, venga. Eta ura bizi izatera iristea ikaragarria. Bai, benetan, bai. Gero besti ekusi gendun, ez? Jente gitxi guzti zanin, bai. Eta egiz izan, 18 urte inbarri junara, hemen berrotamarri 100 lagunen aurri jokatzea. Ikeragarri zizan. Guazen. Venga. 106 esan dio Aimarrek, goikori. Tranqui. Apa. Notelagoa beraz. Eta hotz dagoena. Aimar. No. Oso ondo, gol. Tartu.
Arro, Aimar. Aurreko pilota berak aldua izan da. Hola, Aireuk, Aimar. Aire, Tximon, tranquila, toma, ontxe. Errebotea. Venga. Urrun geratzen da. Urrun geratzen da. Venga, cruzado. Goiko sartu da. Aire. Oantxe. Venga, jo, goltzan. Edala. Si no. Ara! Eskuinez Zamairutik Aimar eta aurkariak biak ere nahasi egin ditu. Venga, va, Ez da izen olako eskerpareta da, ez da kantxa erdi zen da, baina Diego pentsa dugu helduko dala eta azkenin goitxi pasoako. Da Ibonek kendu jotze, klaro. Sartzeko orduen. Ibonek beldurra ere bai, horre... Bai, arriskutsu izaten da, eta... Venga, Saki, Iñaki, venga. Eskoetxearen saskitik kontroli gabe irten dako pilota aurpegira ere berdin joan zekioken, eta... Luzegia. Bigarrena. Lehenengo partidun behin dugu bat, ez? Lehen da biziko jokoan ere uste pana egin dutela. Venga, ba oiez, Iñaki, ba oiez. Venga, beste bat. Dos. Va. Vamos. Goikoren bigarren sakea. Xoqué. Corre. Tarto, Aimar. Ahí va. Ahí voy, venga. Un segundo. Ibon. Torri. Venga. Gori. Corre. Eskoetxea. Txokora. Eta... Sí, señor. Ezin iritsi. Ondo. Eskuine sartu da. Goiko zabalera bidean jarri du. Eta Aimarri ez dio heltzeko denborarik eman. Dauz pixkat, jokuek eskatzen dau, Diego pelota motelakin jokatzie, baina berabe limita hoitzen da asko, pelota motelakin jokatzen. Orduan, ez da izeten erreza, Ez da izeten erreza, bakizu horrekin jokatu bizune, baina ikusto zule zaure kualidadi bajatu itzen dile pelota horrekin, Eta hor txetiran dabiz, No. A ver, atento. Gol. Zaitu Silva. Aireuk. Do. Hey. Eutzi hor. Venga. Tranquilo, Aire. Atzelarien arteko lehia. Aire. Venga, Iñaki. Goiko sartu da. Gol. Tranquilo, Garra pelota. Eta erraz. ¡Apa, Diegos! ¡Aire, voy! Aimar. ¡Aire! Tranquilo. ¡Vamos! ¡Aire, Iñaki! ¡Aire! Venga, estás ahí. Ibon Aldazabal. Amaika tarditik, errebesez. Venga, saca. Goiko. ¡Buah! ¡Gol! ¡Vamos! Elkar buruz gain pasa ezinik. Ondo Aimar. Aire, tranquilo. Eutzi. Aire! Hartu! Buah! Pixkanaka dominatzen da, azkenin, kantu, Iñaki, Aire, Bixok! Eutzi, ondo! Ondo Zumaiarra. Ez! Barrutik! Mucho! Tantoko horra. Eutzi, ma! Eta pilota honekin are gogorrago bihurtzen dena. Bai. Pilotaka da bakoitzean indarrustu beharra dago honekin. Garra pelotaka da, tibe, Ondo. Ai, eskapa dartu da. Eskapa dartu da. Eta tantoa berak azkenea gainera. Suabe inderri barri bota dut eta eskapa dartu da azkenin orduen. Eta hor, Aimar babai ez da indarka joan. Pixka bat arrotzera joan Hori da, eta posturan hori ematzea azkenengo orduan da, tak eskapa dartu dau.
eta salduta geratu dira urdinak biak. Bai, pasau gotzen nien, ja, betxo. Inderri bat pestutzen mon, tak postura indau. Eta gero rebotearako aukerarik ere etzaio geratu. Geratu inda. Iboni. Erki gurutzatu. Fini, Darto Aimar. Venga, ¡hora! Buah, agarra rotaka. Aimar. Eutzi hor. Diego. Edala. Apa, Diego. Bikain jarritako hau ere. Oso maila ona ematen ari da. Bai. Benetan, nik Gerniken usteot lehenko partidu ikustu dut. Egiz izan, ardura horrekin etorri naiz, batez be, aurretik jokatzu dabe pelotari baten dako, hau frontoi hau, respeto handiko frontoi da. Eta benetan, oso ondo ikusten hau, oso ondo. Hasieratik gainera. Bai, lehengotik. Inderra mota junbari pelota oso ondo estenditzen, eta hori asko esan dago fronto honetan. Apa, Diego, oizan. Oiko etxearen sakea. Ixuke. Don Aimar. Mire. Dale. Ai, gora. Garre. Venga. Asarre bere buruaz. Nortaz bestela. Ibon Aldazabal. Ibon, bat. Venga, bat. Lau eta bi. Metro terdi, pelotaz hori metro terdi frontizen beratxua, fungo zan, edarra, pelotazak. Venga, oizan. Venga. Iñaki. Joko aguzia, erraz iritsi da Iñaki, atzera, ez ongi neurtu. Bakarri dago Aimar, pumpa goran ertzi moldatu da. Uizino! Venga! Txoke! Ondondo! Aire! Aire, Uizino! Piri Iñaki! Venga, pasa! De asko etxeak Aire, atzera. Aimar! Lase! Aire! Ez! Venga, Mar! Ibonek utzi, asko etxeak Gormabiko ikuskarria. Aparta izan dau benetan. Eskumiakin hor, zabaletik hori itxie, oso gatsa. Aurretik Goiko etxeak izan du aukera garbi bat, Bai. Han ez du asmatu. Eta azkenean tantoa urdinetzat bikaina benet. Hauze, Iñaki! Hortxe izan du aukera. Edarra. Eta hau aparra izan da. Oso dotorea. Gutxitan ikusten den moduko remati errebotetik, eskumiatik. Batez be, barrutik errezago da hori eitxie, baina hor zabaletik eitxi hori, zelan eskuturrakin emotzen, edarra. Iñaki Goiko etxeak berak ere aitortu du aurkariaren errematearen meritua. Pentsau beraz emat Ormabi eder jotaku da, baina edarra esan da. Aimar, Eutzi! Dale! Tartu! Ento besta! Oso ondo Aimar. Osta behar dut, ongun ez. Aimar! Hartu dut eskapadia egin be, baina argi onda. Aire libre! Busca Iñaki! Ixoke! Apa! Torri! Torri! Apa, Diego! Venga, gora! Eroterako. Diego, si no, Ángel, libre. Apa! Zeuk! Aire! Goiko. Eutzi! Aire! Eta Ibonek ez. Zai jarri du, Goiko. Bai, eskerparetin ondo ipinido, bai. Da utzi balau, errebotie pelota txarra geratukoako Iboni, eta intensio hona izen da sartzi.
5-3 eta Goikoetxea hasieratik indartsu eta sendo. Bai, partido serixue eta Ontxe, Iñaki, hauxe. aspaldizien jokatu harik egon dauteko, oso nervizioekin eta ondo, eta fizikamente be ondo ikusteako. Adinin aurrera doie, eta mutila ondixe da, eta pixu ondixe duke, ez pixu sobra dukelako, baizik eta... Sekulako armazoia. Hori da. Da posteku da, Iñaki, olako gogoakin eta olako, lehen komentatzen egon gara, Xabier, aukera honek ostabe edade horrekin eta ondinoik, mundu guztixe aritz dabil, aritz erkia gaitxik berbetan eta bera izen da, eta orgullu epikaute baleuko lez, hori oso politxe da, Xabier, eta ona gainera pelotan dako. Izan ere, pentsa Iñaki Goikoetxeari buruz zenbat urtean esan dugun momentuko zestelaririk onena, urte askoan esan dugu, erakutsi egin baitu. Eta orain, bai, adinean aurrea doa, eta gero aritz erkiaga sekulako lan egiten ari da, eta orain, askoren ahotan entzun dugu, erkiaga momentuko aurrelaririk onena, eta Iñakik erakutsi nahiko duela. Hori politxa da, oso politxa. Hor aukera polita izan du, sartu izan balu, dena alde. Baina lehen biziko horretan utxo egin du. Piskat barrure iote. Barrure egin dio, bai. Sorrikatuta joan da azkenean 4-5. Iñaki hori, venga. Goikoetxeak eta Aldazabalek gogoratu 2-0 irabazi zuten. Lehen jardunaldian eta gaur joko bat behar dute matematikoki finalerdietan sailkatzeko. Gaur galtzen baldin badute ez dutasunak. Multzo honetako 3. partidan zer gertatzen den zain geratu behar. Sale! Zeuk! Venga, Erraz. Eta ontzat eman dute, ez dago ados Goikoetxea. Oso behartuta iritsi da, eta, bueno, epaileak baietz. Adierazi du buruaz, baietz, balio zuela. Ez que horre jugado, Xavier, edo dan egin momitezo ez falta, edo dana buena momitezo. Hala da, bai, arau, berbera ezarri behar da denentzat. Hori da. Orain epailearen gana joan da. Kantu beti bon, bat. Modu otzanean eta ez inola ere oldartu eta baina. Iñaki ez da horlako kantxan. Venga, Ibon, ba! Mutulik osoa da, hortxe duzu, oso behartuta iritsi da. Venga, hauxe, Iñaki, hauxe, venga! Eta gero, berak ere begiratu dio epaileari, Berak ere begiratu dio epaileari. Baina, aldan neurri zen esan neot postura barrutik eta ekartzen dago, baina neko garbi, zikine etxik ez da izen. Bakarrik, oso behartuta. Hori da. Bi oinak airean zituen, eta gero, zelako erreboti hori orain errebote ikaragarria. Abiadura izan da errebote horren sekretu nagusia. Zazpi eta 4. Venga, Iñaki, laga barik, Eta erreakzionatu beharreko unea da, Bai. Goikoetxea eta Aldazabalentzat. Venga, Iñaki, ba, oiez, venga, hauxe! Aurretik doaz, baina hauxe egin behar dutela. Biotxa atzela. Erki gurutzat. Zaki ataten dau kutsilloa moduen. Nola, Venga, hauxe! Zaki ataten dau kutsilloa moduen, horra amarta laurdenetik. Goiko. Bote handia eginarazi eta asko behartu du Aldazabal, eutxi alere. Moztu, ondo, Goikoetxea.
Aimar! Erki Aimar. Ondo, oso ondo. Ongi Aire! bonere. Hori, Gris! Pianaiak leian. Buska! Inder Ramon barik, esan, Baina, nola estendi duen, pelota. Arrotu eta zein ederki luzatu duen. Posturakin bakarrik, Buska! Aire, Iñaki! Korre! Sartu! Aire! Atzera Iñakik badu, oso ongi eutxi dio Aldazabalek. Poiztela! Buska, Iñaki! Motxamar geratu zaio Diegori eramatearekin konformatu behar, Goikoren aukera. Postu eta tanto. Abiadura ikaragarria eman dio pilota gara horri ere. 8 eta 4. Eta ataka estua urdinentzat. Lehen partida nagusitasun osoz eta distira handiarekin irabazi zuten, baina une honetan une kritikoa dute. Aurrera Olatz! Xavier, Gernikako pilota leku honetara askotariko jendea hurbiltzen da, eta tartean futbolari bat, bigarren mailako futbolari bat aurkitu dugu, Koldo Bieta, Gabon. Opa, Artzaldeon. Bueno, bera Amorebietako jokalaria da, baina Gernikarra da, eta Gernikarron moduan hemen pilota lekuan astelenean. Bai, ja badire astelen batzuk hemen pilotalekoen zesta partidu dauzela eta aldogun guztizetan hemen eto gara lagunek. Bueno, gaurkoan Gernikar bat, beste bat daukagu hor kantxan, ez dakite bihotza bere alde duzun edo berdin zaizunok irabazten duen. Ez bai, azkenin Gernikar bat jolasten da benin, Gernikar moduen, beti nahizo dozu Gernikar batek irabazti eta gaur Diegon alde, bai. Bueno, Koldo, haze puntu askuratu zenuten atzo, ez da in extremis horietakoa. Bai, partidu oso gogorra izen zen, eta bueno, gu talde moduen hori dekogu gure identitate bezala, azkenengo minutzura arte sinestie, lanien jarraitzu genuen eta azkenien hori puntu lortu genuen. Lan gogorra daukazu aurretik oraindik, baina posible da. Bai, 4 puntura gauz, eta bueno, ondi partidu nahiko txugeratzen dire eta sinesten dugu eta espero dugu gure helburu lortzi, bai. Sorte hon zuen helburu horretan eta ikusiko gara Gernikan aurrerantzan ere. Eskerrik asko, Koldo. Eskerrik asko zuen. Atzo Osta baina puntu garrantzitsua lortu zuten eta 4 puntura dute helburua, baina oraindik ere partida asko jokatzeko eta norberak sinestea da lehenbizikoa eta hori badute, fede hori badute. Damen be, hori bidabe, urdinek. Sinetxi eta lanean jarraitu beharra daukate, baina orain erreakzionatu beharra daukate. Eta hor aukera garbia izan du, Beasko etxeak baina txapapera joan zaio. Eta txokoan utzi dituenetan, bi izan ditu, bat hasieran eta bestea oraingo hau, txapapera joan dakoak. Hainbeste arriskatu gabe utzi dituenetan denetan lortu du tantoa. Bai, hori da. Bueno, ez bat harrapatu du, Aimarrek. Eta gero berak tanto egin. Bat harrapatu du. Baina gehienetan helburua lortu du, baina presioa. Oingo honetan nik uste gainera, sartu dabe momentu nik uste dugu Aimar datorren labe, bai, Da hori gaitxik igo lapurtxo bat... Presio gehiago. Bai, hori da. Eta ikusi alduzu irudi hori, zenbat jende dagoen. Karagarri, Javier. Gernikako jaialai pilotalekuaren armailetan, astele buruzuri honetan. 1000 lagun baino izango dira, Egongo dira, Seguramente, bai. Vamos, chico. Venga. Pini. Aire. Bishop. Pasa. Aire, no. Venga, tranquilo. Busca. Shot. Vamos. Ondo. Aire, Iñaki. Ibon Aldazabal. Leku txarrean jarri du gainera pilota. Erki Aimar. Diego. Sartzerik ez. Aire. Tanto hau egin beharra daukate. Diego eta Ibonek. Vamos, Chimón. Corri. Aire. Aire. Venga. ¡Buah! ¡Aire, Chimón! ¡Ezio! ¡Vamos! ¡Venga! ¡Aimar! Aimar Aldazabal. ¡Buah! Bederatzi ¡Sale! ¡Busca horre, Venga, zera! ¡Sartu, tranquil! ¡Iso!
Lazen. Oso, gien, berriz ere. Buska! Zeu, venga, orda. Goiko! Moztu, eta tanto. Beasko etxean ora abiatu etzekiela jarri du. Eta bizi, eta luze moztutako pilota horretan. Aurrelaria pasa, eta atzelariari aukerarik emanez 10-4, eta gauza zail. Oso ongi bideratua dute gorriek, eta benetan zail jarri zaie urdinei. Venga, Iñaki, venga, hori zaki, venga, hoxan. Hori zaki, venga. Goiko etxearen sakea. Hauxe, Aimar. Venga, hauxe, venga, hoxan. Tanto helbururantz hurbiltzen. Venga, Iñaki, venga. Haupa, venga, hoxan. Haupa, Iñaki, venga. Venga, toma gol. ¡Aire! ¡Venga! Moztu, eta ara! Zenolako pilota sartu du hor Beasko etxeak. Eta aurreko epaileak txartzat eman du. Bueno, duda egiteko modukoa izan da. Oso behartuta iritsi da, eta saskian sartu egin du, errenditu egin du. Balekoa izan ote da, ea errepikapenak hori afera argitzen laguntzen digun. Begira, hor, iaia hankazpitik, eta ea hemen berriz ez dakipanik. Ez dakit, aurrekoak buena monezkero hori be ez dakipanik. Bueno, dena den, nik uste aurrekoa izan dela falta adierazi duena, Aurrekoak bai. Aurrekoa falta adierazi du, eta atzeko epaileak lehen unean jokoari jarraitzen utzi egin dio, bere iritzia hori izan delako, baina ikusi duenean aurreko epaileak txartzat eman duela, ari jarramon egin dio. Eta 11-4, Ormabikoa, kanpoa! Eramatera bakarrik joan izan balitz. Bazekien Beasko etxeak aukerako pilota zukeela. Eta horregatik arriskatu egin du. Eta kanpora joan zaio. Pilotaka da ona horre, Ibonena, oso ona, Iñaki, va, Barik, segi, venga. Bebetik, etzen batera erraza. Kanpoan izan da. Badiru euria dala kanpoan, Xabier? Horrek Bota la pelota. Itokine bai. Oin dela 30 urte hor zien, Xabier. Venga, topao. 5 eta 11. Topao, venga. Bate minio gitzetan jokatu hemen toallak bertan azpixen dile. Bai. Hauxe. Sake ederra. Luze eta gurutzatu. Marto. Eutxi. Aimarre. Diego sartu da eta atzeratu errebotea Goikorentzat. Diego sartu da. Iñaki Eirez, errebesez. Errapilotaka da. Hor ere ongi. Aimar, 8 terditik.
Ondo. Zaila zuen, baina bikain. Heldu. Eta heldu egin da. Oso ongi Aimar, errebote zail horretan. Beasko etxeak atzera. Ibon. Atzelariak biak ari dira tanto honetan pilota zailak eramaten. Eskumaz Aimar. Pasa esan dio eta pasa. Zelako pilotaka da mona den, Esatea erraza da. Baina lortu du. Aurretik lan zail asko eginda gero gainera. Eta eskuinez. Pasa. Haze txalo zaparra da. Tarteka, tanto gogorra asko gatutxu ez. Bai. Hau ere alaxe izan da. Beste 22 pilotaka da izan dira, azkenengo tanto honetan 364 daramatzate orotara. Zango da honek, Ibonek, honek, anei zahar honek, bat alioko joat atzera eta bera txula eta bera eraman. Hor kasku botateko. Lan on asko egin du baina. Anaiak tantoan. Aimar, bicho estelan. Venga, no digo. Venga, Leo. Aire. Pasao. Ondo Aimar. Venga, digo. Corre. Pikaina Aimar. Aire. Manza. Beasko etxea, txokora. Iritsi eta atzera Goikok. Eta eman da. Ondo. Ibon. Haze pilota sartu duen. Aimar. Ezio. Fini. Sartu. Fuerza. Helala. Amayenga. Diego Villa. Aire. Sin pasa. Aire. Mucho. Fini. Sartu. Hau ere gorra doa ba. Eta azkenean Aimarrek amore eman behar izan du. Ibili bide zen da asko, tanto honetan. Asko ibili behar izan du. Baina, Xavier, tanto honetan jokatutxue, jotxue pelotazo batzuk eskumiak ingoiti bera. Beste dimensioa dartzen dau, hola jogatzen da nien pelota. Goiti bera, bote korri dojun bata, beste dimensioa dartzen da pelotiek. Hala da bai, beste grazia bat. Beste grazia bat, beste ikuskizun bat emoten da. Laureun pilotak adara hurbiltzen ari dira. 382 daramatzate une honetan. Venga, Sakea Diegorentzat. Gol. Aitu zilua. Venga, Iñaki, venga, ordoketxo! Eman! Errebotea. Venga! Ondo, Ibon. Venga! Fora! Zein derbidan hor, Behartuta eta pasa. Zein derbidan hor. Ibon. Jaitsi. Sartu eta atzera Goikok eta berak bukatu azkenean. Ibonek behar badaia etxiaren lana ere bai, Hor distantzia hortan gatsa da Iñaki tantu sartzen eta batez be Iñaki dugu modun gaur. Oso gatsa. Bai, oso irudi ona ematen ari da. Bai, benetan. Eta gero batzuk esan duzuna, aparteko abiaduran jokatzen ari dira, hemen mutil indartsuak daude kantxan, pentsa. Errekor ofiziala Guinness errekorra Aldazabalen esku dago, Ibon Aldazabalen esku, gero Iñakik nuntzen baura, zerarekin Dani Pedrosarekin. Zirkuito batean. Aragoneko. Hori da.
Eta han gainditu egin zuen, ez dakit ofizialtasunik Hauxe, baduen horrek, baina Ez dut uste ikiko da benik, ez dakit, seguru, baina hori zezanik aproba Red Bullen apuesta bat. Baina ala handiko pilotariak kantxan. Abixoke! Sartu! Sartu! Eta Venga, digo! radar beharrik, neurgailu beharrik gabe ere hori Lasai atzian! transmititzen dute. Bai, ya lo creo. Aire! Aire! Edarra pelotakada, edarra, Eraman baina kanpora, ematera joan da ere goiko. Libratzera. Txapa gainean jartze utxarekin ondoren Beasko etxeari aukera garbi geratuko zitzaiola jakinik ematera joan da. Nik usteot Diego eta Ibonek pelota biziziakin jokatu bileukela momentu honetan. Edo, ja tanto faltako ez, edo zuretako honetako eta Diego guztot pelota biziziakin aukera keixa. Oin bepitxulako tanto dara jokatu da ben Ibonepe bai. Hile edo biziko bai. Da bere aukerak, bere balia bidiek bintzete zertu ez, martxan ipini. Aitu Silva. Sale hondo. Vamos, Diego. Venga, ahora. Tranquilo. Venga. Ondo, Ibon. Aire, Aimar. Elzi. Ez que pelota motelakin, Iñaki eta Aimar oso ondo defenditzen da, oso ondo, Errebote ingurutik, Aimar eskuinez, erki jarri du ezker orman, punpa goran ongi, Ibon. Goiko! Aurrera. Horixe zuen helburua Iñaki. Aurrean botea eginarazi eta deseroso sentiarazi, pilota zaila jarri eta hor Ibonek behar bada aurrera egiteko pilota zuen, atzera egin du eta... Pauso batekin ikusu. 14 eta 7. Eta gaur irudien moduan gorriek 2 eta 1 irabazten baldin badute, lau punturekin geratuko lirateke. Beren bi partidak ja jokatuta. Beasko etxea eta Aldazabal beste 4 lituzkete. Goiko etxeak eta Aldazabalek eta bat ere gabe daude, baina urrengo partida jokatzeko Arbe eta López. Aste bibarru izango da. Partida hori, bi Izar Zumaiarrak nor baino nor gehiago. Eutxi ezpa, ez dio eutxi. Azkenean hor duzu biharaien arteko besarka da. Aimar nagusitu da, oso lan ona egin du Aimarrek eta irabazleak gustura daude. Garaipen baliotsua lortu dute, aparteko garrantzia duen neguko txapelketa honetan. Lehen jardunaldian, beraien lehen partidan hain joko ona erakutsi zuen bikotea, Beasko etxea Aldazabal menderatu egin dute, gehiago izan dira gorriak, eta orain egoera oso kezkagarrian geratu dira Diego eta Ibon, Ricardo. Bai, oine azkenengo partidue jokatzen dabe Goikok Lopezen kontra, Arbeta Lopezen kontra, Goiko eta Aimar. Eta, arepe etorriko diez, bakizu, ez? Hile bizi, etorriko di Arbeta Lopez be, eta Iñakik eta Aimarrek gaur emondaben irudiziakin, ikusi izango dabe eta etorri biko dabe, baina fin aukerak eukin baditxue eta ekuiko txue euren aukerak. Dena ematera etorri beharko dute, Arbek eta Lopezek bai, derrigorri irabazi beharrean dira, eta haiek irabaziko balute, berdinketa irukoizat geratuko litzateke, tanteoz erabaki beharrekoa. Goiko etxeak 14 egindako izan ditu, eta 5 galdutako, bera izan da partidako izarra oso sendo eta indartsu. Beasko etxeak 8 egindako eta 4 galdutako. Ez du gaur lehen jardunaldiko beren lehen partidako
luzimendurik izan. Aurrelari Gernikarrak. Aimarrek 4 egin eta 5 galdu. Ibon Aldazabalek 1 egin eta 8 galdu. Oso sendo Aimar. Abiadura gutxixiago eman arren arrotu, palankaz kendu, luzatu. 411 pilotaka da izan dira. Eta alde handiak daude hor, Goikoetxeak 100, Beaskoetxeak 72. Askoz gehiago sartu da Goikoetxea jokoan. Atzelarietan Ibonek 128, Aimarrek 111. Ordu bete eta 16 minutu terdi, bai, hau aparta izan da Beaskoetxeak egin duen ormabiko hori haze errebotazoa ikuskarria benetan. Eta ikusi ditugu gauza ederrak, baina dezentez gehiago izan dira Goikoetxea eta Aimar, Beaskoetxea eta Aldazabal baino. Lehen da biziko jokoan gehiago utzi diote, bigarrenean alde handia izan dugu hortxe duzue. Markagailuarek zer nolako gora berak izan dituen, pana eta pina joan dira, gero alde egin diete, lan erdietarako alde ederra hartua zuten. Eta oso garbia eta merezia izan da gorrien garaipena, eta honezkero hor behar ditu Olaz Fururiak bi irabazleak. Bai, hementxe dauzkat, ondoan iritsi berriak Iñaki eta Aimar, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, Iñaki, hori da hori aurrean agintzea. Bueno, nik usten dut bilek ibili gala, oso ondo, Aimarratzian seguru. Nik aurrian laguntzen Aimarrei, bilok taldeko lan bat indeu da, azkenean nik uste dut bilon elkarlanakin garaipena lortzia lortu dugula. Aimar, haze maila erakutsi duzun, segurtasuna, kanpotik behintzat konfiantza transmititu duzu. Bueno, partidu hona urtezte gaur segizan bizka biurra zetorrena, zebanak izan anaizik domina ingoztenela, baina, bueno, nipen ez dute bastante ondo dituzatela partidua, da, bueno, gustora egindako partiduaz. Gaurkoan zen zuen debuta, Iñaki, ez dakite modu oberik imaginatzen zenuen txapelketa honetan debutatzeko? Ez, beti da gazu ez, urteko lehenengo partidua eta abertzi sentsazio dazkasunez, norberan jokuagatik. Aimar da bilok hemen ibiliga entrenatzen azkenengo astetan. Nik usten de frontoia nego kaltzapena oso ondo egin deula. Eta partiduan nahiko komodo sentitu gara bilok, bakoitza bat egin zer lan inbertzun eta bakoitza beria defenditu eta bion arteko partidua jokatzea zen, azkenengo importantiena. Aimar, zure amak apostoa botazion jubilatuen etxean bati, apostoa irabazi du eta zukanaiari irabazi. Bueno, amak esaten da bena egin biala esaten da bezta, gaurkoen holan izen da. Oso ondo, bueno, orain bi eta huts irabazita, hurrengo partidan set bakarra irabaztea nahikoa duzue, behintzat barruan egoteko biak galdutare aukera badituzue. Bueno, nik usten dut saiatu bergala gure mailaik onena ematen partiduan, ez dugu honber pentsatzen set bat irabazi berdala, ez? Gure pentsamentua da partida generala irabaztia, alba da bi utzi irabazi, gaur bezalateako gehagu topera eta partidona egiten deun da emaitzak laguntzen digun. Eskerrik asko bikote deskantzatu eta laster ikusiko gara, zorionak. Eskerrik asko zeuei. Gabon. Gustura daudenez bi irabazleak. Nola ezpa? Elkar oso ondo hartu dute, bikote egonkorra, sendoa, fidakortasun handikoa osatu dute. Eta gauzak oso alde dituzte, final erdietan sartu ahal izateko. Datorren partidan, aste bibarru, Arbe eta Lopezen aurka jokatuko duten hartan, joko bakarra egitea nahikoa, eta jokorik egingo espalute ere, tanteoan gaur zulo handi xamarra geratu zaie, Beaskoetxea eta Aldazabali. Beno, galtzaileen iritziak ere bildu behar ditugu Olatz. Bai, hauena bestelakoa da aurpegia, baina normala da. Beti ezin da irabazi, lehenengo jardunaldia bikaina egin zuten. Gaurkoan ez da posible izan, Ibon. Bai, gaurkoen ezin izan dugu geure jokuein, eureko zondi bilidi, eta gu baino gehiago izan di, eta merezimendu osuz irazi inozue. Kosta egin zaizu behar bada aurrekoan baino gehiago tantoa bukatzea, ez da, Diego? Bai, egiz esan geurre nazi bili konfiantza askorik zestiagaz. Ez dut okiz estie beste unien moduen, konfiantza horik ibina zerren batetan. Azkenien guk irabazteko tanto asko inbitez, da geurre ez da izin kasue. Aimarri irabazi nahi zenion, ez da posible izan, ez dakiten mendik egun batzuetara behintzat postuko zara nahiak irabazi duelako, edo ez?
Ez, bueno, postena, izan bitxe bertame bai, ez da horrenbeste itxan biherrik. Ondo jokatu da oso partido kompletu inda Aimarrek, eta zorixonak emotzaz, ondo jokatu defensan, Iñakiaz ondo konpenetrau da, eta jakin izen dabe guri zelan jokatu, eta horren ondorioz, irabazin dabe. Baina bai, zorixonak ontseia emotetzat. 11-15, 9-15 irabazi zenuten lehenengo partida horretan. Bueno, zuek lanak bukatu dituzue, Diego, baina aukera asko dauzkazue aurrera egiteko. Oin itxea egin biguz, da? Habe, ze pasetan dan euren partiduen, da, bueno, goiko geta irabazten badauen. Holanku barrun egon gara, da, bueno, baitxea egin bir. Ze beharko duzu, ez dakit gaur izan ez duzu eta zer beharko duzu finalerdietara pasatzen bazarete, noski? Azken baten bizkate gaur joku eta pau, ez da, intentau beste kontrarixue aurrelarixe sartu biherrien jokuen, nire Diego sartzia jokuen, hori da azken baten klabi ez, hemen aurrelarixe zein sartzen da jokuen, berak dauke agintie partiduen, eta azken baten bakigu aldo gule, lehenengoko jardunalixen erakutzi gendun, eta klasifiketen semifinalta joko mota hori eitzen saiatuko. Diego, zu izan zara gaur gure programaren hasieran protagonista, zurekin landu dugu gaurko gai nagusia eta pilotei buruz hitz egin behar dugu orain. Segun ze kontrarizio dekozun, aukeratzen zu bazikiera pelota bat edo beste bat, ez da? Igual ikusten mazun dominein bizule pelotazoan kontrarizioari edo zure zagerue fuertia badan o lo que sea, igual pelota moteltxoa bat atezu, jakin je bestiek bizitxoa batako daula, ez da? Ni fijetan az beti azkenien kontrarizioak segaz paseko da txarra partiduen ziren, ez da? Pelota barrizek azkenien dekoz karakteristika batzuk lehenengokoa da ez da bela berotute. Gitxia hau ibiko da, pelota oso hauget baino, ez da? Orduen motela badabil. Gero, beste efekto batzuk egiten deuz. Narru ez dago euseta, ez dago berotute, da orduen eskerreko paretan, frontizen beste efekto batzuk egiten deuz. Orduen askotan, pelota bizigaz ez pasabizen ondo, o lar bizizei da, lo que sea, zeik jesu, pelota barri ziatena. Bakarrik ez motela dalako edo, barri dauelako. 6-7 tantotan berotu ingo da, eta barriro okiko zu pelota bizira. Horrek urtiekin azkenin noteik jesu pelota bateke bai zaratigaz, ikusten da toke egitza dutekola, orduen bizitza hau izango da gero pelotie. Igual pelota bat atatezu eta ez teko tokerik, orduen badakizu motela bala, eta batzutan bakarrik boti gara, ez da? Zestalari batek egiten dabena da, 3-4 biderrez boteo pelotie eta jakin horregaz ze pelota mota dan, ez da? Ez da esku pelota moduen aukeratzen da pelota bat, besti irimotetzo, da horre biken diez 10-15 pelotazo gogoten, abezelako pelota dan, ez da? Guk 3-4 pelotazoaz, botigaz bakarri, jakin bigu, bizitze edo motela badan. Profesional partidu baten erabiltzen diez 6 pelota. Pelota 6 sortzire. Gerniken jokatzen guz, 2 pelota mota diferentia, ez da? Pelota diferentie diez, potroa, barruko potroa kanikie, pisu gehiago edo gitxiago dekonin. Gu Gerniken jokatzen gu, 106 gramoko pelotakin, potroa barrukoa 106 gramo dekoz, eta bestia apurtxuen bizitxoa 108. Zan bigu Gerniken bakarrik jokatzen dizela hone pelotakin, honelako potroekin, ze Gernikeko dimentzioa gaitik, ez da? Onbizia bada, da igual Markinen eta biarritzen edo beste frontoi batzutan, 106 seguramente ez da helduko pelotia. Azkenin pelota euren hartien be, igual 3-106 ongo diez zestoan eta 3-108. Euren hartien be, ez diz izango pelota bardine. Azkenin eskuzein ediezen gauzak diez eta askotan 108ko pelotak euren hartien be apurtu diferenti. Partiduen zier, azkenin narrue apurtzen joaten da, ez da? Bai frontizien kontra, txapin kontra alda apurtu, sarien kontra apurtzen da pelotak, orduen bai apurtzen da nien narrue, koizak kendu ikin dugu eta beste pelota bat aukeratu gizu. Eta hemen dauzen pelota guztizeko honez dauz, deskantzetan. Ze pasetan da, pelota bat eusetan gunien, narruek kenduin bilako, hemen jartzen da, fetxi epintxeako noze apurtu den hori pelotie, eta 2 hilabete deskantzetan dabe pelotak. Eta gero dauz beste batzuk, narruegaz ondo, prest dauzenak jokatzeko. Partidu baterako, azkenin sartungo diez pelota 2 motakoak, baina kopuru bardinen. 106, igual sartungo denuke
306, eta gero beste 308. Holan pelotarizek inopesteko bentajie, eta pelota baren egiko dauz. 3 eta 3. Bueno, hauexek hobeto esan da Diegok eman dizkigun azalpen galantak gainera. Bueno, Diego, ze garrantzitsua den pilota ondo aukeratzea? Bai, da gaur ikusi da partiduen, ez da? Euren peloti ikusi dabe, bizitu inde pelotie, da guri minasko egizkoe. Da guk ez dugu tope hori gure peloti, ez da? Da ez gara sartunek jokuen, da eskerien babitu, eurik irabazi dabe. Joan den astean esaten zenigun batzotan zuk nahiago duzula aurkariaren arabera pilota aukeratu zure gustokoa baino. Bai, da gaur bardina zigara iken, ez da? Eurek gozatzen hasi dizenen pelota bategaz, beste bat ataragu. Oke pasake, bueno, esanten muden ez gara sartune jokuen, ez dute zintantuek horreurien, da askotan zure pelotigaz o bestigaz, ezin ere basi. Ibon, atzelari moduan ez dakit zenbateraino den garrantzitsua pilotaren edukiera zuretzat. Bai, azken baten pilotik utako bardina da, ez? Azken baten piloti bada bizixe, guk atzelari xok jokuen gitxia sartuko gaz, urtenengo peloti errebotera eta horrela gitxia sartuko da. Bestelan peloti baju haue bada, pixkate errebeza eta hona daukenak aldaue jokuen geixa domineta jokatu eta jokuen geixa hartu. Guri normalin hori guztete asku, baina bueno, gaur diok esan den modun, pelota bizixa zeurek minasko asko eizkue eta ez gara ipini euren jokure. Diego, gaurko partida alde batera utzita, ez dakit zeintzuk diren zure pilota gogokoenak edo favoritoak? Nik intenten dut, lehenengo pelota bizixa jokatzen, ezta? Mineitzeko, tantuen ziert, baina bueno, beti ikusten dut begitu dut kontrarizioa nortzu dizen, eta pentsau iten dut ze pelota useko daben eurek, eta nik kontrako egiten dute normalin. 106-tik 108 gramora bitartekoetan alde handia dago, Ibon? Bai, azken baten horre gramuk gitxi moten daudizela ez, baina bai igerten da beste toke bat ekutzen da bela 108-xek, beste bizitxasun bat, eta joku diferenti urteten dago ez, joko esatuten da. Igule pelota bizixe publikoa egeixa guztau jako, biztosu edalako, eta pelotie bote hau egera itxera edo errebotera, 106 edo baju hauaz, beste pelote hori jokatzen da geixa, baina bai horrek 2 gramo moten dago ez tala ez, baina mundua da horre 2 gramotan. 106koa Diego naturalagoa, esan genezake? Bai, naturalagoa da pelotie, ez da ona da, bizitxe da bai, baina bueno, nik uste dut apurtxuek itxitxoa bibiltzen dela, baina bueno, pelota oso noa bai. Bikote, eskerrik asko gurekin izateagaitik, animo, eta final erdietan ikusten garen. Deskantzatu, mila esker. Eskerrik asko. Eskerrik asko bai Diego Beaskoetxeari eta Ibon Aldazabali, beraiek jokatu beharreko 2 partidak jokatu dituzte, eta orain beste emaitzaren zain geratu behar. Goikoetxeak eta Aimarrek joko bat egiten baldin badute, irabazi gabe ere, joko bat egiten baldin badute, ja final erdietan sartuko lirateke, Goiko Aimar eta Beaskoetxea eta Aldazabal. Baina Arbek eta Lopezek 2 eta huts irabaziko baliete Goikoetxeari eta Aimarri, orduan 3 bikoteak berdinduta geratuko lirateke, eta tanteoak erabakiko luke ze 2 bikote final erdietarako izan eta zein kanpoan geratu. Honen beste amaituko dugu. Eskerrik asko Ricardo gaur ere gurekin izateatik, eta eskerrik asko Latz, eta Diego esan digu pilotak ere atsedenean utzi behar izaten direla, eta geuk ere hartu behar dugu atseden pixka bat. Eskerrik asko pilotazaleok, datorren ostiralean Azkoitian izango gaituzue eskuzko binakako txapelketa zirraragarriaren azken jardunaldiaren hasierarekin. Izan ongi!